Aurten ere Euskal Herria Bilduk mobilizazio nazionala deitu du azaroan Bilbon, kasu honetan azaroren 23an. Bertan milaka pertsona, subiranista, abertzale eta independentista bilduko gara. Euskal Herria nazio bat dela eta errespetatu beharreko eskubide nazionalak dituela aldarrikatzeko. Mobilizazioa datorren larunbat arratsaldean izango da eta beste behin ere autonomia kalea bete nahi dugu nazioa garela ozen aldarrikatzeko. Mobilizazio nazional hau testu inguru oso zehatz batean emango da. Bai Espainiar zein Frantzia arrestatuetan ere, eztabaida irekiak daude, eztabaidak ireki ditugu gurea bezalako nazioek izan behar duten paperari buruz. Espainiako estatuari dagokionez, Euskal Herria Bilduk denbora daramagu esaten Sánchezen gobernuak eta hura sostengatzen duen gehiengo plurinazionalak ez dutela ultraeskuina eta eskuin muturra eta bere politika erreakzionarioak geldiaraztera mugatu behar. Haratarago joan behar dugu eta agenda demokratizatzaile bat jarri behar da martxan. Euskal Herria, Katalunia eta Galiza bezalako nazioak aitortu eta errespetatu behar dituena. Badago, eztabaida ireki bat izaera plurinazionalari buruz, Pedro Sánchez presidenteak berak Euskal Herria Bilduren galderari erantzunez kongresuan aitortu zuen bezala. Gure herrian ere, elkarrizketa prozesua irekia dugu alderdien artean, estatus berriari buruz hitz egiteko. Nazio gisa definitzea da, nazio gisa errespeta gaitzatela eskatzea da eta horrek dakartzan eskubide nazionalak errespetatzea da eztabaida horren muinean egon beharrekoa. Ez da gauza bera, estatuarekin autonomia erkidego edo nazio gisa erlazionatzea. Hori da oraintxe jokoan dagoena. Ezker subiranistatik beti defenditu dugu horrelako eztabaidak ez direla alderdi politikoetara bakarrik mugatu behar. Gizarteari eta eragile ekonomiko, sindikal eta sozial guztiei irekita egon behar du, baita herritar guztiei ere. Datorren larunbateko mobilizazio nazionalarekin espazio eta hots bat eman nahi diegu Euskal Herria nazio bat dela, nazio gisa errespetatu behar dela eta nazio eskubide guztiak errespetatu behar direla uste duten herritar guztiei. Horregatik guztiagatik herri honetako subiranista, abertzale eta independentista guztiei dei egiten dizuegu Bilboko autonomia kalea betetzeko eta munduari ozen mezu argi bat eta sendo bat emateko. Euskal Herria errespetatu beharreko nazioa da. Nazioa gara. Azaroren 23an Bilbora.